Gaur Iruñan, aro berri bat irekitzen da Joseba Ziron alkatea izango den udal gobernu berri batekin oraintze bertan ateratzen ari da Iruñeko udaletxetik eta gaur hemen gertatu dena labur bilduko dizuegu. Zentsura mozio baten bidez, oposizio guztia batu eta Cristina Ibarrola UPN-eko alkatea kargutik kendu egin dute. Alaitasuna lehertu da Iruñeko udaletxe plazan, Joseba Ziron balkoira atera denean. Pozpozik agertu dira gure kamaren aurrean hitz egin dutenak. Asko kostata baino atera da, badugu alkatea eta urte berri hona Ziron. Behar genuen hau eta aldaketa hau, gehiago gaunden ja kokotaino ja. Bueno, hasieran pozik eta gero responsabilitatea ere, azkenean, bueno, gu babesa eman behar dugu alkateari. Poza askokin eta, joe, gustora, bai, Irribarrea, momentu historikoa. Eta, bueno, a ber, zer orain labur urte honetan, aia dena ondo dijuan, eta berriro alkate, opa Ziron! Oso pozinago, izugarria izan da, eta beharrezkoa da hau, aldaketa hau. Ilusioz beterik, momentuz hori da, ikusten duguna, ilusioa. Gaur oso pozik, gaur eguna berezia da, eta bai, oso pozik, eta oso alaiak Iruñekoak. Eskuina ere presente izan da udaletxe plaza inguruetan, UPN-ek bere afiliatuak deitu ditu udaletxe plazan Cristina Ibarrola nolabait besteko, eta tentsioun batzuk bizi izan dira, baina istilurik ez. Azken egunotan, hitz gogorrak entzun ditugu UPN-ekoen ahotik. Zaborra, miserableak, traizioa, eskuinaren erreakzioaren inguruan ere galdetu diegu bildutakoei. Ez, ba, ikusten da, ez, eskuina berez boteretik jentzen duzu eta ja agertzen da biharren betiko horpeia, ez, eta bueno, guk gure bidea egin behar dugu. Retratada en lo que ha sido toda la vida. Nahiko genuke beraien partaidetza edukitzea, baina hola postura horiekin nik uste ez dela onargarria. Yo creo que lo que tienen es un mal perder y nada más. Escocida, porque al final no son capaces de encajar las derrotas electorales, que para mí era una derrota electoral, la mayoría era progresista y tenía que haber salido así, y eso es lo que hemos visto en todos. Ikusi dugu ikusi beharrekoa, baina guk esan dezakeguna nik uste kontrakoa da, gu alaitxu gaude, irribarretxu, pozik. Iruindarrek, olentzeroari gutun bat balitz bezala, zerrenda osatu dute desio eta eskariekin udal gobernu berriarentzat. Orain dagoen krispazioa edo ez dakit desadostasun horiek pixka bat gainditzea, ez da pixka bat Iruñar guztientzat lan egitea eta pixka bat herria eta udala irikitzea. Ocupe por el pueblo, cosa que no han hecho nosotros. Ya está, no hay más. Si a eso consiste un alcalde, preocuparse por el pueblo. Pues hay muchas cosas que solucionar. Está claro que el tema sanitario y el tema de educación todavía tienen mucho que arreglar. Ojalá que ellos puedan hacer cosas y luego que normalicen la situación. No mola vivir en confrontación. Ba, egin dezatela lan ona, lan itxurosoa, eta kar dezatela Iruñari, ba, Iruñak behar duen guzti hori. Lanak ematen ditu bere fruituak, hemen gaude horregatik, eta segi dezatela lanean indartxu eta kementxu beti bezala. Yo que miren un poco por todos, pero por todos y por todas, ¿eh? Y que no haya diferencias entre unos y otros. Que se quede en la derecha de que también para ellos va a trabajar. Hey, ba, bueno, berez Iruñek hartu dezala benetako izaera, ez? Ba, bueno, Iruña den bezala. Esan bezala, Iruñen aro berri batean sartzen da, itxaropenez beteriko aro berri batean, eta ahotsa.infon lanean arituko gara gertatzen dena aldaketa honen nondik norakoak kontatzeko.